Arratsaldeko 7:21 Zabalak eta Mari Ezkurrenak irabazi dute Masters nagusia Nafarroarenan Altuna eta Imazi 30.015 gailendu zaizkie eta honen bestez Mari Ezkurrenak beste txapel bat eskuratu du eta Altunak eta Imazek berriz elkarrekin laugarren finala galdu dute Mastersean. Gogoratuko dugu batetik Altunak eta Imazek Jaka eta Zabaletari irabazi zietela ostiralean Nafarroarenan bertan, eta Zabalak eta Mari Ezkurrenak berriz Elordi eta Albisu menderatu zituzten. Zabala eta Mari Ezkurrena ziren favorito, ez dute hutsik egin eta hasieratik nabarmen nagusitzen hasi dira, Jokin Altuna ahalik eta gehien jokoz kanpo uzten, eta horrek eraman ditu amaierara arte, aurretik egotera. 12-6 aurreratu dira lehen etenaldi horretan, hor Mari Ezkurrenak atzean nabarmen agindu du, Imaz nahiko larri bezala ikusi dugu eta Mari Ezkurrenaren nagusitasuna handi xamarra zela nabari agerian geratu dela esango nuke, eta aurrean berriz Jokin ezin sartzen zenean ere ezin distira handirik erakutsi, eta ondorioz erraz aurreratu dira, baina gero partidaren testu ingurua nabarmen aldatu da, 18 eta 13 aurreratu dira, baina hor jada ez da berbera izan. Zabala nik uste berriz ere konfiantza galdu duela, nabarmen xamar, Mari Ezkurrenak atzean ez du horren nabarmen agindu, baina Imaz ordurako ere nekatuta zen eta aurretik Mari Ezkurrenak erakutsi duen nagusitasuna apartekoa izan da, eta horregatik Oiartzuarrak ere ezin izan dio eutsi partidaren azken zati horri. Eta gero aipatuko nuke berriz ere Javi Zabalari oso garrantzitsua izan da, beretzat txapel hau, inongo zalantzari gabe, baina bestalde batetik oso nik uste zalantza asko sortzen dizkiola, azkenean beretzako ere etzen testu inguru erraza, badakigu mentalki eta askotan zenbat kostatzen zaion Javiri partidari eustea, irabazten ari denean ere abantaila horrekin haizea alde duela jokatzea, eta gaurkoan ia susto txiki bat ere izan dute, baina azkenerako 18 eta 13ko alde hori eta hasieran hartutako alde hori oso baliagarria izan da eurentzat, eta 22 eta 15 irabazi dute. Jo Mari Ezkurrena zer esan, badakigu udak ze ongi harrapatu ohi duen Jon Mari Ezkurrena, atzeko kuadroetan inor gutxi nagusitzen zaio, Zabaletari berari ere lana handiak ematen dizkio eta gehienetan bizkarra erakusten dio, eta gaurkoan ere horrelaxe izan da, Mari Ezkurrena erabat nagusi izan da atzeko kuadro horietan, eta ondorioz beste Masters CaixaBank txapelketa bat irabazi du Berriozarko atzelariak, eta esan bezala, bideo hasieran esan bezala, Altunak eta Imazek laugarren aldiz galdu dute finala, 4 aldiz jokatu dute elkarrekin, 4etan finalean sartu dira, baina 4 galdu dituzte, beraz, hor badute oraindik ere kontutxo hori pendiente, baina ziur berriro ere elkarrekin jarriko badituzte burrukatuko dutela txapelketa honetan. Esan bezala, Zabalak eta Mari Ezkurrenak 22, Altunak eta Imazek 15 Nafarroarenan, Zabala eta Mari Ezkurrena txapeldun.